bakarri biztela, 86tik Euskal Autonomi Erkidegoan ez dela alako deialdirik egon, eta momentu honetan datozen 15 urtetarako legea egiten ari dira. Hala, ba, irrati komunitarioak alegazioak edo delegiteak aurkeztu genituen Jaurlaritzaren 2011ko dekretuaren kontra, eta orain arte ba, behintzat ez dugu erantzunik ukan, beraz ez dira kontuten hartuak izan. Bueno, eta euskaran ikuspuntutik ikusten dugu, ba, utzune handi batzuk ikusten ditugu. Euskara utzesko irratientzat lizentzia gutxi gordetzen dira. Beste irratiei esaie euskarazkoak ez dira beste irratiei esaie gutxieneko kuotarik eskatzen, euskara kuotarik eskatzen eta euskara oso gutxi baloratzen. Gehienek proiektu osoaren 1.5 puntuatzen da. Bestalde, azpimarratu nahiko nuke, ba, irrati komunitario eta libreentzako ez dela lizentzia berezirik jarri haiei zuzenduak, nahiz eta legeak onartzen dituen, eta horrez gain, hainbat urteetako irrati elkarteen esperientzia ez da inolaz ere kontutan hartzen, eta jakin, ba, Euskal Herrian badira irrati asko 30 urteko lan esperientzia daukatenak, eta horrez gain, ba, esperientzia kontutan ez hartzeaz gain, gogoratu behar dugu ikusentzunezkoen estatuko legearen 28. artikuluak behartzen duela parte hartzaileen aurreko eskarmentua kontutan hartzera. Hortzea, ba, puntuazioan, alor ekonomiko eta teknikoan irratien edukiek, irratiaren edukia baina gehiago puntatzetu izan dutela. Ba, Euskal Irratien eta irrati komunitarioan gertutasuna eta izaera parte hartzailea ez dira baloratu, eta ondorioz irrati komertzial handiek, Madrilen egoitza nagusia dutenek, aukera gehiago izan dituzte, ba, baliabide diren teknologiko eta ekonomiko gehiago dituzte lako. Guztiz beharrezkoa iruditzen zaigula, dialaren azterketa sakon bat egitea, ba, azken batean, orain atera den deialdi honek kanpoan uzten dituelako hainbat eta hainbat frekuentzia, beraz, oraindik ere egoera legal batean jarraituko dute irrati libre askok. Ba, aurkestea erabaki dugu, uste dugulako komunikabideak tresna izan behar direla euskararen normalizazioan, eta ez oztopo. Irratien egoera normalizatzea eta erregularizatzea nahi dugulako. Komunikazioa herritarren eskubidea delako eta irrati komunitarioek eskubide hori bultzatu eta sostengatzen dutelako. Eta uste dugulako komunikabidek islatu behar dutela aintzat, hainbat iritzi dituen jendartean. Eta bestetik eta bukatzeko, euskaldunak garen enean, premiazko eta beharrezko ikusten dugu Euskal Herritik ere, ba, lege berezi bat egotea, halako egora bat arautzeko, eta ez dugulako nahi beste 15 urtez esperoan egon, halako deialdi bat atera arte, eta bai, deia luzatu, ba, unibertsitatei, edabidei, euskalgintzari, alderdi politikoari, gai hau ere, ba, beraien agendan sartzeko, komunikabidea garelako gu ere.